5 minutu. Txalo bat. Jonatzen, bitu arretia. Harri ondo, Hor. Hanka ginen jarri. Harri bila honetan nagatea, zouz. Hori, hor. Bidu harria hor. Hortxe. 2 minutu. 5 kasaldi. Justu, Justu. Horri kosa. Horrekari bila honetan, gero bilduko zu harria da. Tira. Hor, bildu harria pizkata. Hor, bildu. Bildu harria. Azai. Zotu zaren biharra, harri baltarrarekin aurrentza bere teknika izan behar zitela. Torri, xo! Ez, torri. Jonatzen, xo, jonatzen! Ega, Torri, venga, torri. Venga, jarri ondo, Tira. Tira, txatxoix. Hola, puiatu azkar. Venga, animokin, minuke atxegotan. Oye, nola txarren ikastelea, baina bintarra bagatzera egia eta... Minutu hor jota zaila. Uiteketa! Ale! Jatzigan noatxe. Eta minutu erdi bat horretxe gatute. Denon arten animatzen badeu. Aupa! Oidek eta Ismari. 20 segundu falta zaizkio. Aber beste bat.
나와 치고 가세요, 해봐.